Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu ekuazio linealen sistemen ebazpena alderantzizko matrizearen bitartez. Baldin badaukagu horrelako ekuazio lineal bat, bi isaken 3i gehi zeta berdin 11, isa gehi lau iken bi zeta berdin minus bost, eta minus bi isa minus i gehi bi zeta berdin minus bat, egingo deguna da jarriko ditugu aldagaien koefizienteak matrize batean, daituko dioguna A, ikustezute bi minus iru bat, bat lau minus bi eta minus bi minus bat bi, jarriko dugu hemen matrize bat bezala, bider aldagaiek osatzen duten letrak, isa, i, grekoa eta zeta, eta hemen jarriko dugu 11 minus bost minus bat. Hau da, aldagai askea jarriko ditugu balioak, 11 minus bost minus bat. Beraz, daukagu bi matrizen arteko biderketa bat, hau da A deitu dioguna eta honi deituko dioguna isa, aldagaien letrak osatuta dagoena, berdin eta deituko diogu B aldagai askeen zenbakiek osatzen dutena. Beraz, nahi badugu isa matrizeak izango dituen balioak aurkitu, orduan, biderkatu behar dugu matrize hau bere alderantzizko matrizeaz. Zergatik, alderantzizkoa bider matrizea, bere alderantzizkoa bider bere matrizea, izango da identitate matrizea, I deitzen dena. Gogoratu identitate matrizea zela, matrize bat diagonal nagusian batekoak zituenak, bai? Beraz, alde batean egin badegu bider A ber minus bat edo bider alderantzizkoa, bestaldean ere egin behar dugu bider A ber minus bat. Eta gainera jarri behar dugu posizio berdinean, nola hemen eskerrean jarri dugun A ber minus bat, hemen ere bai jarri behar dugu eskerrean A ber minus bat. Beraz, identitatea bider edozein matrize beti da matrize hori. Da egitea zenbakiekin, adibidez bat bider zazpi da zazpi, matrizekin gauza bera. Identitatea bider matrizea izango da matrize hori, bai? Beraz, I bider isa da isa. Beraz, kalkulatu behar dugu isa berdin A ber minus bat bider B. Beraz, daukagu A matrizea eta kalkulatu behar dugu alderantzizkoa. Alderantzizkoa kalkulatzeko gogoratu egiten genuen matrizearen determinantea kalkulatu lehenengo gauza. Beraz, Sarrusen erregelaren bitartez, matrize honen determinantea izango da 13. Horrez gainera behar dugu, alderantzizkoa kalkulatzeko behar dugu A matrizearen adjuntuen edo erantzitako osagaien matrizea. Beraz, gogoratu zerzan adjuntoa kalkulatzea, hau da minore osagarriak kalkulatu behar ditugu. Hau da, gogoratu minore osagarria zela, adibidez, lehenengo osagaia minore osagarria da kentzea lehenengo zutabea eta lehenengo lerroa geratzen den determinantea, hau da, lau minus bi, minus bat, minus bi. Hemen jarriko genuke, bai? Eta besteetan, gauza bera, kentzen badugu, lehenengo lerroa eta bigarren zutabea, geratzen den minore osagarria da, bat, minus bi eta bi. Hemen jarriko genuke, bai? Gauza bera, lehenengo lerroa eta kentzen badugu hirugarren zutabea. Geratzen da, bat, lau, minus bat. Hemen jarriko genuke, bai? Bigarren lerroa lehenengo zutabea kenduta, geratuko litzateke, minus iru bat, minus bat, bi, bai? Eta horrela egingo genuke besteekin. Gauza bera egingo genuke besteekin. Osatu arte, adjuntuen edo erantzitako elementuen matrizea. Gainera gogoratu, hemen ikuste zutena dago minus, hemen ere bai minus, eta hemen minus. Zergatik, biderkatu behar degulako, minore osagarria bider minus bat, ber zutabea gehi lerroa. Hau da, hemen baldin bada lehenengo lerroa eta bigarren zutabea, orduan da, ber bi gehi bat, beraz minus bat ber iru,
da negatiboa, beraz horregatik da negatiboa, bai? Hemen ere bai, izango litzateke delako bigarren lerroa lehenengo zutabea, bi gehi bat da bat goitia, minus bat ber hiru da minus bat, hemen da minus bat ber bigarren lerroa bi gehi hirugarren zutabea gehi hiru, minus bat ber bi gehi hiru, hau da minus bat ber bost dela negatiboa, eta hemen gauza bera, hirugarren lerroa bigarren zutabea, minus bat ber bi gehi hiru, bost, beraz da bakoitia minus bat. Horregatik posizioetan biderkatu behar dugu bider minus bat. Eta egiten badituzue determinante guzti hauek, minore osagarrien determinante guzti horiek ematen dute horrelako matrize bat. 6, 2, 7, bost, 6, sortzi, 2, bost, 11. Beraz, ja daukagu determinantea, adjuntuen edo erantzitako elementuen matrizea, eta gogoratu, kalkulatzeko alderantzizkoa egin behar dugu bat zati determinantea, bider adjuntuen alderantzizkoa. Beraz, bat zati 13, eta orain, honi eman behar diogu lerroak zutabeak bihurtu. 6, 2, 7 lerroan, 6, 2, 7 zutabean. Bost 6 sortzi lerroan, hemen gogoratu zela bost 6 sortzi zutabean. Hemen daukagu bi bost 11 lerroan, hemen izango litzateke zutabean bi bost 11, bale? Orduan, egiten bazu bider bat zati 13, agertuko litzateke horrelako matrize bat. Hori izango litzateke ja alderantzizkoa, A matrizaren alderantzizkoa. Beraz, lehen esan dugu, isa dela aber minus bat bider B, beraz, alderantzizkoa bider B. B gogoratuz dela aldagai askeek osatutako matrizea. Zutabe matrize hori, 11, minus bost, minus bat, bai? Beraz, bakarrik egin behar dezute, hemen bakoitza 6 13ren bider 11, gehi bost 13ren bider minus bost, gehi 2 13ren bider minus bat, goian jarri dugu, gero da 2 13ren bider 11, gehi 6 13ren bider minus bost, gehi bost 13ren bider minus bat hemen, eta bestean da 7 13ren bider 11, ken 8 13ren bider bost, gehi 11 13ren bider minus bat, behian, eta egiten badezute eraiketa guzti hau, bakoitza, agertzen da, 39 zati 13, 13 zati minus 13 zati 13, eta 26 zati 13. Beraz, emaitza da, 33 zati 13, iru, minus 13 zati 13, minus bat, eta 26 zati 13, bi. Beraz, isa matrizaren balioa izango da, iru, minus bat, bi. Hain zuzen ere, lehen esan dugun bezala, aldagaiek altuko duten balioak. Isa berdin iru, i berdin minus bat, eta z berdin bi. Hasierako ekuazio linealen sistemaren soluzioa. Bale? Hau da, ekuazio linealen sistemaren ebazpena alderantzizko matrizearen bitartez horri buruz jakin behar dezutena.